Bartzelonako erdigunea kolapsatuta. 1000 hitz baino esanguratsuagoa da irudia. Zeinera asko bai, baina inoiz baina estela da gehiago. Alegia, bandera independentistak garaie dira gaurkoan. Manifestazioaren buru, begirada guztiak hartu dituen leloa. Katalunia Europako estatu berria. Burutik urrun, baina leloarekin bateginez, Generalitateko sailburuak eta Artur Mas presidentearen emaztea, baita Jordi Pujol presidente ohia ere. Sabe mal no decirlo en euskera, pero es un mensaje muy claro, muy inequívoco, lanzado en catalán y por todos los catalanes de que algo hay que cambiar. Kataluniako alderdi sobiranista guztiek babestu dute deialdia. La conclusió que en traiem és que al país ja existeix una majoria social per la independència, que sobrepassa la majoria de les enquestes. Eta Euskadiko alderdi abertzalek ere bertan egon nahi izan dute. Alegia, EAJ eta EH Bilduko ordezkariek. Honek adierazten du gauza argi bat, eta da demokratikoa den gizarte batek azkenean herriak eskatzen duenari erantzun behar diola, eta bere egitura juridiko-administratibo, juridiko-politikoa aldatzea eskatzen badu, askatu beharra daukela. Sozialista ezagunak bere izenean joan dira alderdiaren aginduari ez entzun eginez. Alderdi Popularreko eta Ciudadanseko politikariak izan dira etxean geratu direnak.